Onak, baino intensoak, ze argentinoak oso intensoak dira, onerako eta txarrerako. Eta gaina egoera erean hemen baino okerragoa zen, pentsa oindala urte bete izan zen, eta pandemia garaian zen, restrikzio asko, maskarillak, PCR-ak, kontrolak, eta argentinok egia esan intensiade handiz ere bizi izan zuten hori dena. Topiko asko topatzen dugu pelikulan, parodia asko. Negarre egiteko komedia bat da edo barre egiteko drama bat? Nik uste barre egiteko drama bada, gehiago. Nik uste komediatik gehiago daukela dramati baino, edo berez horrela beharko luke. Eta gidoian horrela dago idatzita, eta lehen aldiz idatzi nuenean, irakurri nuenean, barkatu komedia asko irakurri nuen, eta gero rodatzen ari ginen einean, antzeman nuen, drama pixkat ere baduela bai. Niri gertatu zitzaidan ikustera joan eta barre asko egin nuela, baina konturatu gabe momentu batean negarrez ari nintzela. Eta zinetik ateratakoan galderak ez, txape zer iruditu? Eta denak, barre egin dut eta negarre egin dut, eta denak baino nola, eta bigaza. Bai, eta nire kuadria ere sinbergüenza kuadria bada, eta berdin parra intzutela, eta negar, malkoren bat erori zitzaiela, tipo gogorra die.